Da septiembrien, egon ziren, liceo amigo nuevo, pelotaka egon ziren zurotora. Zurotoia gugazteko zaraztako kontoie, eukigo guk, dana kontoie, kafe lepiko arte. Da noregeran mutilek, da badatoz, ukurtu batoz, eta ez du zilua abiruek. Amairu jabazan, norduen, beste lagunek eta da marientik eta judizien karzelara hori gogorazenaz. Ze guk egin duen, oinduko moduen den die. Eskabati dagoelekoen, atienen dagoela, da oin dagoelekoen entradie kafeteria, egon zoan, han egiten dugu orduan, komeuzik itxo bat egiten duen. Batu etorri ezkero, kanpotarra han bezkaize da. Komeuzik itxo bat imile. Bai, da handiek amagerak, danik han aurrien da. Nora lungotik dabe. Da, bueno, ino beze, txisti beze, ze batu bat guztenko bagan, aurre lungo bai. Osea, que danak izei. Esan egon orduan, inok esaban esan nora da duzu zen nahonek, ez bez? Ez urte bez. Ez barrutik esaten, gorazetik nire bat aiera, eta nogeta. Nora ete da bez. Baina segida arritxu zantzara elbiezela Cabo Santore. Fusilatutako baten bate zuen familiaren lagun ezagun izango zen. Ezagunen Durangon gehienak izango ziren, ez da? Bai, bata nire lagune abie, beti zen da lagune hundize, Conchita Berazategi. Da, ezan egon konforme, gerziak azuez. Ezan egon konforme. Beti gizien gara lagun, da beti egin berba asko, baina eurek ezien frankizak, eurek ezien karrizaz. Da ezien egon konforme, junto zielako frankoaz. Ezien egon konforme.